Lehen saioa ziren eta esan dizugu, ez da, bakoitza bere buruari asmo berria jartzen dizkola urte berria etortzarekin bat, eta hoien artean izan liteke jakin mina handiago izatea, eta torren urte berri honetan, edo hasi berri dugun urtean, ez? Jakin mina ez baita berez edukitzen edo ez edukitzen, askotan landu ere egin behar izaten delako, eta tira, gure zientzia maila honetan ostegunero legez, gure gaur saiatuko gara zuen jakin mina lantzen, Asier Hilario, arratsaldeon. Arratsaldeon. Urte berrion. Berdin. Ikusten dut, harri artean hasi duzulazuk urtea, ohitura duzun lege ziurrenik, eta beste asko ere bai, mendira joatea, gure tontorretara joatea ez da, urte berriarekin batera oso ohikoa baita. Nik uste proposamen horiek, urteko proposamen berri horiek askotan egiten ditugula urte berri edo urte zarreko mendigoera horretan, ez? Urteen, mendi tontor horietan ze ikusi daiteken ekarriko dugu gaur maila. Harri desberdinak mai gainean, bai, hoien berri izango dugu, eta bestaldean, Enrique Zuazua. Arratsaldeon, Enrique, urte berri on zuri ere. Berdin. Eta hor matematikari bikain eta berri bat ekarri duzu, ez ezaguna guztiontzat, matematikaren fazeta horretan behintzat. Bai. Bueno, aspaldi neukan pixka bat bertsolaritza eta matematikaren gai hori jorratzeko gogoa, da Jon Sarasuari galdetu nion aizu, eta ze bertsolari dago lan matematizatua edo matematikari buruz, edo matematikaren arlo hori ez, mai gainean jartzeko modukoa da esan zidan Andoni, zidan telefonoa deitu Andoni ditxa, Andonik baietz. Aibartarra ematen duzu beti baietz ezaten duzulako, ez? Bueno, zarauztarra izan da, bai. Arratsaldeon, Andoni. Baita zui. Urte berri on zure ere, erraz engainatu zaitu orduan, Enrique, Bai, erraz engainatu ninduen, baneukan ideia hobea, izan ere bada bertsolari oso on bat matematika dana aldi berean, eta Jon Euria da, Algortakoa. Baina azaroan deitu zidan Enrikek, eta Jone garai hartan hain zuzen master bat egiten, ez dakit mehaz zer, baina matematika ikasketekin zer ikusia daukan zerbait egiten zen Chicagon, eta enekien fetxa hauetan hemen izango zen ala ez. Argatik eman nion baiezkoa, hemen Jone Euriak defendituko luke oso ongi, ni defenditu ez dezakedana. Hemen zientziai buruz aritzen gara, Enrique, ez dakit matematika, bakizu gero, letrak eta zientziak eta ala banatzen gaituztez, batxillerroa iristen garenean. Lau. Andoni eta biok jaio ginen 4 egunen aldearekin. Bata 4 egun lehenago, irailaren 28an, da bestea urriaren 2an. Orduan horik, telebotazion ero egiten duzuen bezala, hori, bozkatu dezala jenteak, asmatzen duen. Eta bion artean... Norden zaharragoa. Eta bion artean jaiotakoa da buruberoko aurkezlea. Urte berekoa gara. 4 egunen barruan, bai. Bai, Eta kosetza bikaina gainera. Kosetza bikaina. Honena, 70 batekoa. Matematikue badan bertsuak egitarena, nik apuntik hartze dut ez, eta urte barriarekin batera, sagardotegietan eta puntu bat amaitzeko gai nahi zen. Bueno, saiatu ezkero bai, 10.000 ordu ezkero aditu izaten dela entzun berri dut. Gutxi batzu falta zaizkigu lehendik bertsolaritza egin izateko. Ordu erdia beteko dugu, bederatzi mila eta piku. Hori, ez da, baizki. Hala ere, matematika edo zientzia da bertsolaritza, Enrique? Hori da, pixka bat Andoneri galdetu nahi. Zientzia da, Andoni? Zer da, letra edo zientzia bertsolaritza, ez? Bueno, nagusikin ikuste hitza dela, ez da. Eta hitza, nagusikin letra. Gertatzen da, bapateko bersogintzan badaudela gauza batzuk mugiezinak direnak edo, beti hala direnak, alderdi teknikoa. Eta orduan, bapateko bersogintzan beti egiten dugu kantatu, beti egiten dugu neurtu, metrika, eta beti egiten dugu errimatu. Orduan, alderdi horiek nahiko mugi gaitzak dira, beti hortara makurtzen gara. Eta gero, metodologiari buruz, bapatean bersoa sortzen ari garelarik, beti pensatzen dugu bukaera, eta beti hasten gara hasieratik, ez da. Magoek egiten dutena gutxi gehiago, atentzioaren fokoa desbideratu. Jendeak gure ahotara begira dagoenean noiz hasiko guk burua zertan bukatuko daukagu. Eta truko xumea da, baina guke beti erabiltzen duguna hoia beti, eta munduko gainerako improvisatzaileekin egon garenean eta galdetu izan diegunean, zuen nola egiten duzue, beste oso kultura desberdinetakoek ere berdintzu egiten dutela ohartu gara. Ez matematika da metodo bat daukan zentzuan, bertsolaritzak? Bai, ez beti, izan ere badira ariketa batzu, puntua jarri eta besteek erabakitzen dutena ze doinu, ze gai eta ze rima, baina gainerakoetan, gehienetan geuk erabakitzen dugu gai bat entzundakoan nun bukatu nahi dugun,
geuk tolestatzen ditugu hitzak geure komenientzira bukatzeko, eta bukaera hori daukagunean, geuk egiten dugu hasieratik bidea, bukaera hortara eraginkor iritsi ahal izateko, ez da. Ni badukator zalantza praktiko bat, pianista bat goizean jaikitzen denean, piano horrean jartzen da, ez? Matematikari bat, ordenagailu horrean, ero paper hartu da, kalkuluak egiten hasi da zu. Berzo, egun guztian kantuan emon, orduan auzokoak eta insonorizatua eukiko duzu. Zer da zuen nolabaiteko entrenamendua edo lana? Irakurri, idatzi? Ba, irakurri gehiago idatzi baino, segurazki. Eta irakurri gaurkotasuneko kontuak, egunean biru, egunkari pasatzea goizean goiz, kafearekin da nire kasuan zigarroarekin batera, hori nire entrenamentuaren lehenengo pausua dela esango nuke. Norbaitek esango luke alperro baten lehenengo pausoarekin koinziditzen duela, baina... Norbera bera aprobetxamen daterako, gauza desberdina. Kasu honetan ongi etorria alperkeria, ez? Sinistu nahi dut sortzen zaiguna almazenatzen dugunetik sortzen zaigula. Eta almazena batetik eta bestetik hartzen da, baina, egunkariak irakurriz, bai, esate baterako, edo irratia entzunaz, edo liburu batzuk irakurriz, edo filme bat ikusiz. Itzen zerrenda bat izango duzuen, oski? Itzen zerrenda bat, baliogarria, munduko beste, zeregin honetan dabiltzen beste batzuk aipatu dituzulako, baina euskeraz berezia da, beste musika barik, zuek egiten duzu zuen erritmoa, zuen metodoa berdina izan arren ezberdina da, eta batez de, euskeraz da. Bai, hori da, eta bakoitzak bere hizkuntzan, bere hitz zerrendak edo buruan eukitzen ditu. Igual bersolari gazteagoa zarenean, hitz zerrenda horiek buruan argiago dauzkatzu, maizago errepasatzen dituzu, edade pixkatekin ja zerrenda horiek ez dauzkatzu hain argi, eta igual berrituz joan behar duzu, baina, hitz kontua da, beti hitzen artean, ez da. Zenbakiak, matematika, metodoa, prozedura bat, hotz xamarra gertaliteke, edo oso pautatu baldin bada ez da, horri, kakotxarten esan dut, harima falta bat edo egotzi genieza joke ez. Aldiz bersa poesia badu, orda ez da nola ustertzen den poesia hori metodoarekin. Eta filosofia ere bai, ez? Bertsolari bakoitza ez da pixka bat filosofo bat baita? Bai, nik uste dut filosofiatik gehiago duela poesiatik. Eta gaurkotasunetik, esaten zen. Gaurkotasunetik ere bai. Poesiarekiko, esan dezagun biak hitzekin egiten direla, baina oso desberdina direla. Poesian emisoreak mezuaren erdia baino ez du ematen. Gainerako erdia irakurle bakoitzak osatzen du bere interpretazio personalarekin. Bersotan ez, bersotan ia osoa 188 emana irteten zaigu. Eta orduan 100 edo 2 baino ez du jarri behar entzuleak bere aldetik bersori uler dezan, ez da. Alde hortatik ikuste dut publizitatearen antzekoagoa dela bersoa, 40 segundu dira, beti bukaera indartsu badauka, bideratua dago. Kartzelako ariketak kenduta, Hemen, 3 bertxotan da egiten dienak, da lehenengoko amaitu, eta nik albakuri, ez dut ulertu, da, bigarrena. 3 arte, erremater arte. Denetik dago, askotan hor denetik egoten dalako. Denetik dago, bai. Eta egia esan hori, bai, bersoak badu zerbait matematikotik, baina gehiago du bertigotik. Eta sortzaileak sentitu behar du bapatekoaren bertigo hori, dena kontrolatze ez duenaren sensazioa. Sortzaileak sentitzen duenean entzuleak ere sentitzen duelako. Eta polita delako bertigo hori. Alegia, funambulistek bezala lurretik metro batera, 200 metro ibili ezkero alambre gainean, inorrez litzake joango ikustera. Baina, 30 metrora egin ezkero, jende morboso pila bat, joango gineke. Agian, bertigoa zen poesia deitu dioguna. Ba, igual. Batzuk oso, amaiera oso estudiatuta izango dutelako, dana botatzen dizutelako, amaierara itxi nahi dut oso ondo egin dudalako egituraldetik, da gero beste bertsolari batzuk, badutelako bertigotik, arriskatzen dutelako, eta beste zozer transmititzen dalako horretan. Poesia bertigoa izan daiteke agian. Bai, izan daiteke bertigo hori, ez da, eta hori norberak sentitu behar du, transmititzekotan. Eta bai, sentitzen da, eta polita da, eta erortzea ere, ongi ikusia dago. Eta esango zenuke adibidez, azkenengo, nik ez da izen bat urtean esan, baina azkenengo 2 urtean asko aldatu dela bersolaritza, eta gaurrengo bersolariek ez daukatela hainbeste ikustekorik, oran da, Jose Agirre batekin, Jose Lizaso batekin, Uztapide batekin, haiek
neurriari hain lotuta, prozedura aldetik, metodo aldetik hain lotuta ibiltzen ziren zuekin konparatuz, hori aldatu da, ez da aldatu? Nik uste dut funtsean ez dela hainbeste aldatu, Nik uste dut funtsean ez dela aldatu hori. Haiek ere prozedura horri lotua egiten zutela bersotan. Gaur egun berso eskoletan eta erakusten dena eta errima pila bat eta buruan beraiek era naturalen behar bat izango zuten, baina ez horrela landuta, metodo horretan landuta. Hori da, nik uste iriste bidea diferentea izan dela. Baina gero prozedurak, ja behin holtzan zaudenean gutxi gehiago berdintsuak izan litezke. Berdintsuak, berdinak ez. Nik uste dut bai, gaur egunean, igual bertigu sensazio hori pixkat galdu dela. Baina, holtzan dabilena badaki, barruan ze izaten duen benetako bertigoa. Zein zan, Protagoras, nik enuen esautzen. Hori Enrique gazalduko dugu, Protagoras. Bueno, eske 2005 urte ditu, pixka bat nagusituta dago, ja, ez da kalean ibiltzen, ez? Baina bai, Protagoras de Abderak esan zuen, gauza guztien neurria gizakia dela. Eta hori esan ez, nolabait... Asko gustatu zaitz, izaldi hori? Bai, eta gainera horrekin jarri zuen nolabait, zientzia guztiaren eraikin handi horren, erraldoi horren, lehenengo harria, neurria. Nik esango nuke zientzia dela, eta azkenean gaur egungo bizi dugun gizarte teknologizatu hau dela neurtu, asmatu eta garatu, horre dira hiru hitz klabeak. Eta ematen du horrek ere bertsolaritzarako balio duela, neurtu, asmatu eta garatu. Bai, edo asmatu, garatu eta neurtu, ez dakit... Nik nagusiki asmatu jarriko nuke. Bai, bertsolariaren lana sortzaile lana da. Eta bai, egia da, persona dago, unibertsuaren zentruan guretzat. Persona eta norbanakoa. Bertsolari bakoitzak bere ahotsa du, eta bere ahots propio hori azaltzeak ematen dio interesa. Bai, baina hori da, asmatu jarriko nuke. Gero gainerakoak neurtu eta horiek bakoitzaren trebetasunaren arabera, ze egun daukan eta hala etorriko dira, baina nik uste dut asmamena dela klabea bertsoei daukenez. Batzutan baita ere esaten da, inok eman zuen definizioa esaten da, matematikariak direla kafea teorematan bihurtzen duten makinak, ez? Bertsolariak ere horrela da, kafearekin elikatutako profesionalak dira? Nire kasuan bai, kafearekin, da zigarroakin, da rapartzen duan gehienarekin, ez da? Baina bai, bertsolariak gara, bueno, prinsipioz, edozein arazori bapateko erantzun argudiatu eta ulergarri xamar bat emateko kapaz garen horiek. Zein da bertsolaritzaren jatorria? Lagunarteko afari bat edo legebiltzarretako auzi bat? Ez, nik uste dut bertsolaritza jatorriz, persona nekazari bihurtu zen garaitik letorkela edo hartzai zenetik. Hartzaiaren bakardadea, bere buruarekin hitz egin behar hori, bere buruari kantatu behar hori, hortik letorke. Eiztari zen garaian, persona zaila izango zuen. Bertsotan aritzea. Mamutaren kontra. Zaila izango zen. Aurrez aurre, ez, bai. Baina, gero ia hartzai eta nekazari bihurtzen delarik, bazuen bere atzeden unea, bazuen bere buruari bueltak emateko aukera. Eta gero, tabernatan elkartzen hasi zirelarik, eta gara hartan gizonezkoak, emakumezkoak ez baizuten alako sarrera liurrerik ez da tabernan. Tabernata bihurtzen hasi zirelarik, auzoak auzoari astean zehar pentsatutakoak esateko aukera ona izaten zen tabernan elkar xaxatze hori, ez da. Artzain askori bizitza salbatzeko ere, bai. Bertso idatziak, behin da berriz esati ez zoratzeko erabat. Izan zelako sasoi baten, Ameriketan eta bar. Eta distantzia neurtzekoa, eta gauza asko da kantua. Euskaraz emana dator bersolaritza hemen behintzat, ez da, esan duzu munduko beste leku batzutan ere badela bersolaritza, beste izenen batekin, repentistak edo datozkit orain Dezimista, repentista, paiadoreak, glosadoreak, bai. Gure euskaraz emana dator, eta euskara bere sintaxi propioa dauka, ez da? Ez dakit saiatu zaren beste hizkuntza batean egiten, behar bada errazena, barneratuena daukazuna zuretzat euskara da, eta zentzu horretan errazena euskara izango da, baina alde handia dago, hizkuntza batetik bestera, hizkuntza bera markatzen dituen nola daitenen mugen arabera? Egungo da, nik ez dut ezagutzen frantsesez edo ingelesez nola egin litekeen, batzu badia gai, zerbait egiteko ere euskaldunak. Gaztelerakin arazoak ditut nik alde hortatik.
gazteleraren azentuazioa, ez da euskararen azentuazioaren bera, eta orduan gure doinuak erabili ezkeo gazteleraz askotan ridikulo egiteko aukera handia izaten da. Izan ere, azken silaban azentua duten hitze bakarrik jotzen dute ondo, gazteleraz. Hori ikasten zen batxilergoan da, inork ez genion jaramonik egiten, baina azken aurrekoan azentuatzen bazen silaba gehiago kontatu behar zela, eta zer gogoan duzu? Esdrujulak eta bai. Nik beti esan dut, esate baterako, Rafaelek eskandalo kantatzen duelarik, euskeraz kantatzen duela, naiz bera ez konturatu. Kantatzen du, eskandalo bat da, asko zeren naturalo, ez un eskandalo baino. Eta guk ere gazteleraz bertsoak improvisatzen hasiko bagina antzeko arazoak izango genituzke. Hori, igual erderaz kantatu arren, igual euskeraz pentsatzen du Rafaelek, nor daki, Mi gran noche, Rafaelek, mi gran noche. Hori bai abestia. Trampak galdetu aldira? Bersolarizakoak? Hori Enrikeri utziko diot gameluen kontua. Trampari baduen, kostatu zait, Enrike? Bai, hor badago trampa bat, bai neurketa trampa bat, eta nik ere ondo irakurri, Andonik telefonoz esan zidan, Bertol Goretz, ez kontatu dire, ez nuen ezautzen Bai, nik hori Koxerra Garziaren behaz ezautu nuen, eta begiratu nuen internetan, eta interesgarria, bai, irakurri nuen gero ondo, eta bai, Andoni, konta iguzu. Ez nik ez dakit buruz. Ez, zegoen, hemen apuntatu dut, zegoen aita bat, hiltzear zegoen 17 kamello zituen, eta orduan esan zuen, begira, nire seme nagusiari erdia, besteari herena, eta besteari... Sobran daudenak. Ez bat zati bederatzi emango, bederatziren bat. Eta orduan hasi ziren kontuak etaratzen, da hori ez da posible, ze gara, 17 erdibitu arren, erdibitu ezkero, 8 terdi kamello, eta kamello gixajua hori erdibitu beharrekoa, orduan deitu zuten jakintzu bat, eta jakintzu hori kamelloan etorri izan, bere kamelloan... Baserra izango zen, da ero Donostiara mentxorregan ikarri zioten, eta ero pasada. Jakintzua zelako, segiduan asmatu zuen konponbidea, esan zuen, nire kamelloa ere jarriko dute taldean, orduan ja 18 izango dira, orduan erdia dira bederatzi, zuretzat bederatzi. Herena dira 6, zuretzat 6. Eta bederatzirena dira 2, eta orduan zuretzat 2. Eta orduan atera ziren, zenbat bederatzi, gehi 6, gehi 2, 17. Hartu zuen bere kamelloa berriz, eta alde egin zuen. Dena pozik. Bai, eta hori omen da favoreak egiteko modurik egokiena. Favorea egin, arriskatu. Eta hori bertsolaritzan orduan egiten dituzu horrelako neurketa trampak... Oso zaila da, oso zaila da. Jenteak nabaritu egingo luke. Kamello hori faltan erosoberan dagoela segidu nabaritzen. Bersoafariren batean edo momentu luzido batean edo arriskuak asko inporta ez duen momenturen batean, inoiz sartu izan naiz ni, joku matematikoetan, eta gustatzen zait. Ni konturatu naiz abstrakzioan oso txarra naizela eta kalkuluan nahiko ona. Matematikak ere bere arlo ditu, eta denborarekin ikaste duzu zertan zean oso txarra eta zertan ezain txarra. Eta inoiz sartu izan naiz, adibidez, Beñat Gaztelumendikin, bersotan ari garela, beak esan Andoni zahartzen ari da, eta nik erantzun, hortan oker zabiltza. Duela 3 urte, zure urten bikoitza baino gehiago nitun. Duela 2 urte, zure urten bikoitza. Eta orain, zure bikoitzeraren naiz iristen zuzea sartzen nahi zeana, ez da? Oso, da. Orduan, hortik kalkulatitek ez, mazurte duzkogun Beñatek eta nik, adibidez. Baina hortarako egon behar duzu bersoa fai batean, da relajauta, hori dana berso baten sartzea eta ulergarri izatea ez baita errexea. Hori da bigarrengo telearik eta horkoa. Egingo dugun. Uste nuen bersoan etorriko zinela gaur eta ez diazu bersorik abestu. Baina hori igual egia da, hemen nunbaiten apuntatuta neukala. Eta egia da, ez dakidala, seguramente norbaitek inoiz kantatuko zuen matematikari buruzko bersorik. Ez hautzen duzuzuk, Andoni? Bai, matematikari buruzkoik ez, baina numerotan oinarrituta, bai. Eta oso berso ezaguna da, Txirritarena, Kanobasen alargunari kantatu ziona. 3 hitzarekin anafora bat egiten du eta 3 errepikapenakin osatzen du berso bat oso ezaguna, buruz kantatzeko gai naizen, baina 3 erloju, 3 kate, 3 mailakin bakoitza, buruan 3 korona eta
petxuan hiru orratza, amodioa hiru doblatan, tximista bezain zorrotza, hiru tirokin utzi zizuten, zure senarra hilotza, hiru ezpatak zulatzen dute, senyora zure bihotza. Bitxirritak. Ze ona! Bikaina. Noizkoa da hori? Kanoaz hil ondoren eta txirrita bera hil baino lehen. Beraz, 20. mendearen lehenengo hamarkadakoa, seguz. Oso, no? Mendira joan zarete urte horrekin batera? Bai, ni beti Kalamuara. Kalamuara? Bai, Eibartik Kalamuara. Kotxea utzian... Kotxean joan da. Kapaz da. Ez. Andoni? Kalamu urruleago, mendia baino. Ez, txiste bada. Bertsolaria bota du, bere bertsoa. Baina, bueno, joateko asmoa, bai. Ez galdetu niri, ez galdetu. Jota pasa egin berren, hasi nahi, nola joan zu urte berrearekin batera? Nik egin nuen, bai, nire Erniora jo nintzen, nire baserri etxe gainean dagoen mendira urtero bezala, eta nik uste zuk lehenu esan bezala, eta hori bai da gauza kuriosoa, ez? Bai da egiak guztiok urte berirako egiten ditugula gure proposamenak edo, eta nik behintzat, eta guztien jende askok ere horrela egiten duela, mendira jotzen den zergatik behar hori, ez? Mendira jotzeko behar hori urtea bukatzeko edo urtea hasteko, ez? Gauzak gainetik, goitikan ikusteko behar hori, ez? Ez da paisaiako kontu bat bakarrik, zergatik egun konkretu horretan urtea bukatzeko eta urrengo hasteko behar hori sentitzen dugu gauzak nunbait gainetik ikusteko, ez? Nik uste hori. Eta, bueno, hortikan entorri zitzaidan, esan nun, azpimarrara, kuriosoa izan daiteke, erakustea, Euskal Herrian dauden mendi mitiko, tipiko horiek, jendea hilotzen den mendi horiek, zertaz eginak dauden, ze arroka mota ezberdin dauzkagu mendipuntetan, eta ze historio kontatzen dizkiguten arroka hauek, ez? Oso historio kuriosoak eta desberdinak kontatzen dizkiguten. Hemen ikusi daiteke, dauzkagu arroka txuriak, berdeak, are tamaina daukatenak, gorriak, beltzak, denetarik, ez? Aniztasuna ja ikusten da hemen, bakoitzak berea, jakingo duia bakoitzak hasiko zan etxean ja gabira, nereak txuriak ikuko du, nereak beltzak ikuko du. Kalamuako zein da? Berdea da. Berdea da? Bederrez beteta dago, bai, hori da. Zu kontatuko diguzu, ia zeharri eta non aurkitu dezakegu? Mira, nik hartu ditut horrela Euskal Herrian dauden mendi tipiko batzuek, ez? Horrela herri nagusietan edo daudenak eta normalen jendeak egun hauetan aukera egiten duena horrela jotzeko, ez? Eta ezberdinak direnak, historia ezberdinak kontatzeko. Bueno, adibidez, hau, izango litzake guztietan harri zaharrena, ez aurrekoan ekarri nuen bezain zarra, baina bai mendi tontorretan aurkitu ditzakeguna, hau da, Aiako harriko harri bat, ez? Askotan entzun izan dugu Euskal Herrian dagoen erlieberik mendirik zaharrena Aiako harria dela, eta, bueno, nolabait esan da egia da, ez? Oiartzun, Errenteri, Irun, Hondarribi inguru horretan, Aiako harriak, hauek dira Euskal Herrian daukagun granitozko mendi bakarrak, ez? Hau da granito bat. Euskal Herrian ez dago granito gehiago, zer da arroka hau? Fijatuko bagina pixka bat, lupa batekin eta detailerekin ikusiko dugu testura granuda bezala dauzkala, ez? Mineralak ikusi daitezke hemen, mineral ezberdinak, batzuk txuriak, beltzak, transparenteak, nola sortu da arroka hau? Honek, hau sortu da lur azpian, horrelako magma poltsa handi bat, laba poltsa handi bat, laba askotan sumenetatik ateratzen da, baina beste askotan gelditzen da lurrazpian, horrelako poltsa handi batean, ez? Ezin duelako atera nolabait esateko, ez du biderik aurkitzen eta gelditzen da horberan. Eta hor, poliki-poliki, magma hori, laba hori, temperatura galduz dijoa, eta temperatura galtzen dijoan enean, poliki-poliki mineralak bere denbora daukate kristalizatzeko eta horrela sortzen dira lehenengo mineral bat, gero bestea, eta azkenean magma poltsa handi hori bilakatzen da horrelako harri bat. Hortaz, honetarako, lehenengo behar duguna da magma poltsa handi bat, poliki-poliki lurrazpian, esan dezagun 5 kilometro lurrazpian, poliki-poliki ozten di joana. Horregatik askotan, granitozko mendi hauek, Aiako harria bezala, urrutitik ikusita, eukitzen dute horrelako forma borobiltsuak bezala, ez? Aiako harriak horrelako forma dauka, tontor borobilak dira. Ze beste mendi daude oso tipikoak granitozkoak, Pirinioetako asko, adibidez, esango nuke Balaituz ingurua, Pantikosako inguru guzti hori granitozkoa da, Benaskeko inguru guztia, Maladeta bera, Aneto bera, Pirinioetako altuenak, horiek denak granitozko mendiak dira. Normalia izaten dira erliebe borobilak. Hau da, izango nitzake, nolabait esateko, Euskal Herriko mendirik zaharrenetatik ekarritako harri bat, ez? Iztiratxua,
Bueno, distiratxoa badauzkalako mineral batzuek, mika moskobita kasunetan izena duena, distira egiten duela, ez? Hemen 4-5 mineral dira nagusiak, eta horietako bat bada mika hori, ez? Bueno, gero badaude beste batzuek, hau bai da ezagunagoa, segurazki hau erakusten dizuet, dira arroka gorriak, are harri eta horrelako kantoak bezala, harri biribil gorriak, hauek nun esango zenukete aurkitzen dira, nun ikusi ditzazkegu adibidez elizak eta baserriak horrelako harriarekin eginak. Hauek bastan inguruan daude horrelako harriak asko, ez? Ja, beraztegitik ekialdea, bastan inguru horretan, eta, bueno, hauek zer dira? Hauek dira lehenengo erliebe hauetako irlantzeko bat sortu zen, lehenengo mendiago sortu ziranean, eta lehenengo erliebe hauek igatzen zijoazen enean, inguruan, sekulako erreka puskatan, metatu ziren horrelako areak, horrelako arrokak nun ikusi ditzazkegu harri biribilak horrelakoak gaur egun. Itxasondoan askotan, ez? Itxasondoetan edo horrelako harri biribilak errekatan gehien bat. Barruan. Hain borobilak eta errekatan. Horrelakoak aurkitzen ditugu Aiako harriaren inguruan. Aiako harria irla bat izan zelako bere garaian, eta irla hori poliki-poliki gatuz nolabait joan zen, eta hor inguruan metatu ziren errekek ekarritako harri birul guzti hauek eta are harri guzti hauek. Eta hor adibidez, Larrun mendia, horrelako harriz egina dago, adibidez Adarra mendia, Urnita gainean, horrelako harriz egina dago, Mendaur, Donestebe inguruan, mendia baita ere, horrelako argazkiten ikusten duguna, horrelako harriz egina dago, eta hauek dira mendi gorriak, oso karakteristikoak dira, bai dira kuriosoak, oso gorriak diralako. Gero, badauzkagu beste batzuek, hortikan nolabait Euskal Herri guztia itxaso azpian zegoen, gara hortan hitz egin dugu honetaz beste askotan, eta hor sortua ziren itxaso azpian gaur egun Euskal Herriko mendi gehienak ematen dizkiguten kareharriak. Euskal Herriko mendi nagusi gehienak, orain esan ditudan hauek kenduta eta beste pare bat kenduta, hau da, adibidez, Ernio, Izarraitz, Udalaitz, Anboto, Aizgorri, nagusi guzti hauek, harri berdinez eginak daude, Urbasa guzti hauek, eta horiak kareharriak. Harri hori oso grisa da, eta oso txuria da. Bai, izaten da, batzutan kanpotik grisa eta barruan hartzen dezunean txuriagoa izaten da, baina txuria, grisa, ilunagoa, argiagoa, baina oso antzekoak dira. Guztiak dira kareharriak, hau bezalakoa. Eta hau utziko dizuet ikusteko, ze oso politia da, moztuta dago gainea. Eta, bueno, hauek dira itxaso azpi horretan zeuden koralezko arrezifeak, algak eta zeuden animali guztiak. Fosilak aurkitzen nahiko ohikoa da, nik Izarraitzera joan izan naizenean mintzate. Eta fijatzen animazioak pixka bat pentsatuz, askotan hori izaten da, ez? Buruan baldin badagozu zer ikusi nahi dezun, arrexago ikusten da hori, ez? Izarraitzea guten zen urrengoan, pentsatu Izarraitzeko kareharri guzti horiek, koralezko arrezife batean sortuak izan zirala, eta hortaz, pentsatu ia buzeatzaile bat bezala jarri betaurreko batzuek, eta horrelako zerbait ikusiko dut. Zuekin bizokin mendiren. Nik askorik ez dakit, arekin joate baldin mazera gehiago ikasiko. Mendiko betaurrekoekin hobeto ikusten duten dana. Hau ikusi eta sukalderako oso ondo datorki dalako buruen, orduan betaurreko... Jamoi ebazteko. Bai. Hori konkretuki dago Lizarragako portuan hartuta. Arroka hori. Eta, nik uste hori bai dala mezu garrantzitsua edo. Euskal Herriko mendi nagusi gehienak, esan ditugun guzti hauek, hoie guztiak arroka berdinez eginak daude, kareharriz, Euskal Herria itxaso azpian zegoen garai hortakoa. Gutxi gora bera, 100 milioi urteko hartan. Eta Enrikek esan duen bezala, garai hortan, Euskal Herria itxaso azpian zegoen, Bizkaiako golkoa irikitzen zegoen, eta irikiera hortan itxaso ondoa pitzatu egitezan, eta Euskal Herrian eduki genituen sumendiak ere bai. Hori gaur egun ezin dugu pentsatu hori izan zitekenik, baina duela 1 milioi urte gutxi gora bera, eta badaude leku konkretu batzuek, gaur egun Lanzaroten ikusi ditzazkegun arroken antzekoak, nolabait esateko, arroka volkanikoak ikusi ditzakegun lekuak Eibar inguruan, Soraluze inguruan, Karakate mendia adibidez, Soraluze gainean dagoen mendia, hori guztia arroka volkaniko ez egina dago, eta oso arroka bitxiak, eta oso anitzak, eta oso interesgarria da adibidez, hemen daukagun hau, hori arroka volkaniko bat. Normalean arroka volkaniko ez dute poro gehiago izaten, mintzat Lanzaroteko egizuarri poro pilago gatea, nahikoa trinkoa ikusten da zentzu horretan. Batzuk bai, laba horrek, gasa gehiago edo gasa gutxiago duen arabera, laba hori ateratzen den sakoneraren arabera, arroka volkaniko asko daude, baina hemen Euskal Herrian ere, naiz eta itxaso azpian sortuak ginen, sumendiak ere eduki genituen.
Eta, bueno, hortaz, eta badaude, gogoratu nintzen, badago, beti gainera Euskal Telebistan normalean, mendi horretaz hitz egiten da urte berri egunean, uste balima dago mendi bat jende asko jotzen da egun horretan, Gorbeia da, ez? Gorbeia da, Bizkaiatik eta Arabatik jende asko jotzen dalako. Eta Gorbeiak, badauka bitxitasun bat beste mendi nagusiekin konparatuz. Aizgorri, Anboto eta guztiekin konparatuz. Itxina ingurua hartuko bagendu, hori berdina da, kareharriak dira, grisak, beste mendi guzti hauek bezala, korralezko arratzifeak, gutxi gora bera. Baina Gorbeia bera hor, irudietan ikusten den bezala, hor ikusten dugu hor atzekaldean, horiek bai dira kareharriak, baina Gorbeia bera oso borobila da, hor ez dira arroka gris horiek ikusten. Zer gertatu zen, Euskal Herria itxasoazpi horretan zegoenean, bai da egia, itxasoak gora bera egite zuela, eta momentu honetan, korralezko arrezifeetako ambiente batean egotetik, itxasoak pixka bat bera egin zuen, eta inguru berdin hori bilakatu zen, kostaldetik gertu zegoen ibaiak ekarritako delta handi batean, eta horren korralezko arrezife horien gainean, nolabait esateko, metatu zidan, horrelako delta batean, erreka batek uzten dituen areak eta buztinak eta horrelakoak, ez? Eta Gorbeiako tontor guzti hori horregatik handain borobila, horrela igatua izan dalako, biguinagoa dalako hau, materiala bezegina da. Azkenean urte hasiera horretako ibilaldi hori, ez da, zeina berazgarra izan liteken, beste betaurreko batzuk jantzik, geologo betaurrekoak eta ez, eta gero... Baina, zederra, fisika egon gara berbetan letrak eta zenbakiak, eta hor aukera bat egin behar genuela geure sasoien, geologia zalie banintzelako, baina hori fizikarekin eta lotuta zijoan, eta orduan ja, letratera etorrek nintzen nire bai. Baina konturatzen nahi zerbait izan garrantzitsue hau, eta hain ederra, benetan, azalpenak bikainak dira. Txangoa utziko dugu, ez dakite agendan apuntatuko dugu, txangoa direngo dugu, zuek ere gonbiatuta zabetean, doni argi abixatuko dizuegu, noizten txangoa hasierrekin eta... Betorrekoak niretako izango dituzu, ez? Bai, nik ere erabiltzen ditut, beraz, berezi batzu jantziko ditugu zuk eta nik beste egin dizatela aldutena, ez gu behar ditu, betaurrekoak ondo ikuste, horretan ez da zalantzarik. Andoni gaina, Enrique Zuazua, bi matematikari bikain, eskerrik asko egin diguzen bisitagatik, urrengo bat arte, eta Asier Hilario, ondo hasiko zen urtea pasieran, segi pasieran eta karri harri. Baina etorri behar zara barriro, Maialeni omenaldia eginez, gaur falta zaigula, Maialeni betiz etorri berriz. Falta jarri diogu, ez du zertan etorri behar, faltak ez dira kentzen, ja. Maialeni omenaldia eginez, beran moduen amaitukot, Andoni gaina etorri berriz, azpimarrara. Etorriko zara, ederto. Eta harriei buruzko bertzoriko da? Harriei buruz, seguru da, hola. Bai. Bersolariak garrikadarekin ere ongo direnez, ez da? Ez lagoak ere bagara, garrikadarekin eta... Behar du puntu bersolariak garrikadarekin. Ez dagoenik izango litzateke galdera. Hainbeste nuke esango, ez da?